Euskaraz, auzokidei bizilagunak esaten diegu. Hau da, bizitzako lagunak. Hitz horrek ederki islatzen du euskarak gure inguruari begiratzeko moduan duen eragina. Izan ere, guretzat elkarrekin bizitzea ez da bakarrik leku bat partekatzea. Bizitza partekatzea, elkar agurtzea, zaintzea eta kultura beraren parte sentitzea da. Kaixo, Aixa, ze moduz? Oso ondo, eskerrek asko eta zo? Euskara ateak zabaltzen dituen giltza da. Gure modua da loturak estutzeko eta sustraiak egiteko. Etxean zaude esateko. Euskara ikastea, erabiltzea edo besterik gabe euskara zakurtzea, komunitatea eraikitzea da. Komunitate irekia, gertukoa, partekatua. EITB, gizarte transformazioan ekinean.